Atzelario berenak izango ziren hasi nintzen Etxeberria lehenbizikoekin, AR-ekin, osea izar guztik, ez? Eta oso komodo aitzen nintzen horiekin. Izagirre, gero etorri ziren Urrutia, San Miguel, ta, o, Barrenetxea, ta, Jon, ta, asko izan dut dira, ez? Bat ezin dut erran. Bos, gogorren abeti izan ditut, lau, bueno, aurrelari batez ere, eta hori izan dut dira, Kike Elizalde, Matxin, gero Zeberio, Altunatarrak, eta gero atzi, bueno, izan dut dira beste bi oso nabarren, da, Izagirre eta Lizaso. Oso berezina, oso berezia izan duzen lehenbiziko txapela, ez? Azkerengo finala, lehenbiziko txapelana. Bueno, beti ibiltzen naiz horre, saken esperun beti ibiltzen naiz tigre bat bezala, ez? Aurrera eta atzera, da aurrera eta atzera. Norberakin Franko izan barra zela. Bueno, oain bromatan beti esaten nuen, ez? Kontrabandista izango nintzela. Ja, bueno, ez dakit, seguran ez dut pensatu, oso gaztetik hasi nintzen pilotan munduan, eta ez dakit ze izango nintzen, ez? Nik uste dut errespetua, ez? Batzutan inbidea. Bueno, ametxe gainbeste dauzkat, baina nire ametxe handiena ongi bizitzea, osasuna izatea, eta hola ametxen bat hola oso berezia ez daukat. Ba, guzti hartuko nun, baina bueno, ez daukat ole obsesio hori, ez? Guzti hartuko nun, lagunduko nion, baina bueno, beha ikusiko du zein behar duten, ez?